kulturari dagokiola eta zirriborra onartzea, hala badakokio. Inork badu zerbait esateko artaren inguruan? Ez, ondo dago. Orduan, bigarren puntura pasako gara. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Dago zerbait alkatetzeko alkatetza dekretuen inguruan? Zalantza bat. Irureunda bazazpi eta irureunda bazazpi garen dekretuak ia praktiketako funtzionaria izendatzea, bat eta bestea. Horrek zer dan edo pixatzea puntutan dago, hori? Badakizue hauek arkauten ikastaroak pasatu behar dutela, irailean hasita izango da, abendura bitartean, jardunaldi osoz, 175ean sokatzeko presentzialak dira ikastaroak bertan egin beharreko da, eta beste 125 izango da gunera edo egitekoa, eta orduan bilangile horien ordezkoa jarri bat dira beren funtzio horiek ikusten da. Besterik? Bi dekretu horiek txarrapatzen izendatzea bestela arkauten ikusten. Praktikako funtzionariak izendatu berbila arkauten ikusten. Gure zalantza hortik atxekoan arraro interesitze dugula praktiken kontua ia nola edo zerratik ezan. Hoxeratik ezan. Besterik badago? Ez. Hirugarren puntua, Biadine enpresak kudeatutako 2024ko trafiko isunei buruzko alkatetza dekretuen kontrola. Hora, bastu ez zerrenda? Nik eren behin aldera bat, baina ezagutza faltagatik da. Bigarrena, puntu irmoak ikusten zehatenak. Puntu irmoak zertiak, karneteko puntuak. Puntu irmoak. Ebazpen motan jartzen du, zehapen prozedura azteko dekretua. Bigarrenean jartzen du, puntu irmoak ikusten zehatenak. Izan leke? Puntuak ikusten dute zehatenak, bi dekretu da, bizi zehatenak jartzen, eta gero trafiko hori jakin arazetako nortzuk enten zen, nortzuk heldu ezezkin. Besterik? Laugarren puntua. Onartzea, nola badagokio, Debako udaleko bigarren kreditu aldaketa. Antolakuntza batzordean, uztailaren 15ean egindako ohiko bileratik pasatu genuen kreditu aldaketa hau, 294.925 euroko kreditu aldaketa da, eta bilatik pasatu behar dugu, onartu behar izan dara. Bosketara pasako gara zuzenean? Beraz, bigarren kreditu aldaketaren aldeko bostak, hau batez onartu behar ditu da. Bosgarren puntua, onartzea hala badagokio Itziarko auzoudaleko bigarren kreditu aldaketa. Hemen ere antolakuntza batzordetik uztailaren 15ean pasasa, 157.000 euroko gastua da, horietatik kapital transferentzia udalak egingo dio, 1.000 euroko kapital transferentzia Itziarko auzoudalari, eta 127.000 euroa foru aldunditik lortutako diru laguntzailea. Beraz, guztietara pasako gara. Itziarko auzoudaleko bigarren kreditu aldaketaren aldeko bostak, hau bat ez onartu. Seigarren puntua, onartzea hala badagokio hiri izaerako lursailen balio gehikuntzaren gaineko zergaren ordenantza aldaketa. Balioen gehikuntza zehazteko urteko portzentaia. Hauek, hau ere antolakuntza batzordetik pasa zen, uztailaren 15ean, aurtengo zerga ordenantzakoa onartu genituenean, portzentaia batzuk ezarri genituen udalen eta ala onartu genituen. Baina foru aldunditik horien moldaketa edo aldaketa egiteko agindua edo etorri da, eta hauek dira orain
indarrean pribatuko genituzten portzentaiak. Orduan, eskatuko dugu. Beraz, hiri-izaerako lursailen balio gehikuntzaren gaineko zergaren ordenantzaren aldaketaren aldeko bozkak, hau batez onartu da egitea. Zazpigarren puntua. Onartzea hala badagokio, Debako udalaren eta Gipuzkoako elikagaien bankuaren arteko lankidetza hitzarmena. Uztailaren 16an egindako gizarte politika batzordetik pasa zen Debako udalaren eta Gipuzkoako elikagaien bankuaren arteko lankidetza kontratua eta orain oniritzia ematera dagokiogu. Ez dakit batek zerbait esan egin. Orduan, bai diren izan. Beraz, boskara pasako gara. Debako udalaren eta Gipuzkoako elikagaien bankuaren arteko lankidetza kontratuaren oniritziaren aldeko bozkak, hau batez, onartua gelditu da. Zortzigaren gaia, onartzea hala badagokio, indarkeria matxistaren kasuen aurrean erantzun publiko instituzionala emateko Debako udal protokoloa. Hau ere, 2022 uztailaren 16an egindako berdintasun batzor, gizarte politika eta berdintasun batzordean pasa zen. Aldaketa batzuk ditu horretik genukanarekin eta erantzun integrala eta eraginkorra derbatu nahi dugu bitartez udala eta ikuste dela agintzen egindako lan bat izan dela, talde feministak ere parte eraginkorra hartu du bertan eta oniritziarekin datorrenez bozkara pasatera. Bai, esan zen. Hartu mikrofonu ez da protokoloa, oinezunezunezena martxoko batzordean hartu genuen. EH Bildu taldeak behioan esatu zizun proposamena eta dokumentua aztertu ondoren, duzun bezala, beste egiten genuen, lanketa behar zuela egituzteguna. Orduan, alderdi politiko eta herriko eragiekin batera, lanbilera egiteko eskatu zitzaion, batzorde buruari. Sinesteko iruditzen zitzaigulako dano ekarpena jasoko ditun lan protokolo bat aurkitzea. Asko bizitu behar izan genuen, bilera hori lortzeko, eskaera behin egin behar izan genuen, baina lortu genuen bilera zinagotzi eta eragileekin. Argitartzea mugatu izan zen, udal gobernuan aldetikan, izan ere gobernua osatzen duten dizuen alderdiak etzen duten inongo ekarpen egin protokoloari, baina hala ere, Debako talde feministak eta EH Bildu taldeak egindako proposamenak aintzat hartu dituzue eta hori eskertu nahi nuke. Orduan, hori horrela, gure aldetikan protokoloa lantzan jarraitu dugu eta Uztaileko batzordean aurkeztu da suposatzen bezala, aldaketa batzuk jasota, gaur hemen dakagun protokoloa. Eta uste dugu protokolo hau oinarriak esartzeko tresna bezala balio dituela. Egin genuen lan bileran, ikusten eta kerpen desberdinak mahai gaineratu zian eta protokoloa batzuk sortzen ditu. Beste batzuk ez, baina gertzen dugu elkarren prozesu baten funtsa hori da ez. Azkenean elkarren hitz egitea eta osatzen oso daitezke beste batzuk ez. Orduan, ikusten dugun prozesu hau eta lan egin dugun modu hau, udaleko beste batzordetara izagolatu daitekeela, lan egiteko eredu hau. Posible ikusi dugulako borondatea egonez gero, herri haudan artean eraiki ez dugula. Orduan, herritarra bizioaren bermatuko dituen ekintza eta erabaketan denon ahotsa egotea ezin izateko, eraiki Bale, eskerrik asko dugu. Bosketara pasako gara beraz, bai? Indarkeria matxista kasuen aurrean erantzun publiko instituzionala emateko Debako udal protokoloa oniritzia ematearen aldeko bozkak. Gaurko azken puntua hori zen, baina bederatzigarren puntuan eskari eta galderak ditugu. Ez dakit talderen batek eskari edo galderak ematen daukan. Etxeldun partetik ez. Bai, mikrofon hartu. Eskaera edo galdera da gehiago, Uztailak 16ko herritartasun batzordean
puntu bat aztergai bat zen jaietako aurrekontuena, batzordean bertan hartu zuen gain aurrekontua beste alderdiei bideratzea, eta nik batzordean bertan aipatu nuen urtero behintzat jaien aurrekontua osoko bilkuratik pasatzen zela eta bertan onartzen zela aurrekontua. Ikusten dut, ez dezuela aztergaietan sartu, eta argitzen zait, egia esanik, beste legegintzaldian urtero EAJak eskatzen zuen gauza bat izanik, aurten nire urte izatera aurrekontua jaietakoak ez dira plenotik pasatzen. Batetik, ez da lehen urtean pasatzen ez dana, 2022an ez pasatu, programanean saldu zen aurrekontua baina plenotik etzen pasatu, eta 2022an ere ez zinezko. Hori batetik. Egia da, esan edizuela, gaurko estalpanean Santoteak baino lehenago erantziko genizuela, eta dakizue kultura teknikariaren falta horrek eragin dizkitula horrelako zera batzuk, badukago aurrekontua, fantazien bakarrik gauzatxo bat, eta da sakak berak bere aurrekontua aurkeztea. Beste gainerako guztiak badaude, eta datorren astean analiziko dizugu Santotekako aurrekontu guztiak. Zehaztuak, uste dugu, zehaztaken guztiekin. Arrazoia dut teknikaria ez da dago. Hemen dokat, baina aurrekontua berez hemen dokat. Gida dago, bideratuko dizugu datorren astean, falta da hori zezenen inguruko sakaren aurrekontua falta da, eta beste guztiak dago jarritako diru kopurutan sartzen gera, eta uste eta esatuko dizugu. Datorren astean, hitz amatu dizuet eskuartan izango dizuela, aurtengo Santotekako aurrekontu guztiak. Besterik ez da dago, gaurko osoko bilkurari bukaera emango diogu. Eta hurrengoan, irailean ikusiko dugu berriz elkar osoko bilkura, ondo ona pasa dezazuela, eta guztua disfrutatu.